batean, regaton Duriezokoa izan da txapeldun, aurten ere ona etortzekoa zen, baina azken momentuan, arazoaren bat medio, ezin izan du etorri, beraz, beste norbait izango dugu aurten txapelduna. Atariren bizaldiak mesedez, hurbildu zaitezte irtera puntura. Eric Prado, txatorekin, hurbildu mesedez irteerara. Eric Prado, por favor, acércate al punto de partida. Eric del Prado, por favor, acércate al punto de salida. Bueno, Eric, en 3 minutos vamos a dar la salida. Bueno, badirudi Erik ere badatorrela bere txako zaldiarekin eta urbiltzen den momentuan 6 zaldiak ogitu irtera puntuan eta besterik barik irtera emango genioke. Ere guarenta 300 euro, bigarrenarentza 250 mar, hirugarrenarentza 300, laugarrenarentza 125, bigarrenarentza 100 eta seigarrenetik aurrera 50 euro. Eta lehen esan bezala, gareztuna lehenkoarentzat eta petzizako bat ere bai. Bueno, zaldiak urbildu ditugu eta lerrokatzen diren momentuak irtera emango diogu. Gogoratu, 3 bueltatean izango direla. Bueno, ia lanak gertu ditugu, ari irteerari, zaldiak prest. Momentu bat eri irtera, ja! Emate irtera! Badirudi azterketa polita ikusi behar dugula eta enkarraneko jarrikatuta egongo direla. 3 buelta gelditzen zaizkide. Vale, Manol, cuidado, ¿Qué cojones? Venga, Ari. Lehen postuan, txako jarri zaigu, bigarren Bizko, hirugarren Latin eta laugarren Azabai. Ezka ere urbiltzen dijoaren postuetara eta momentuz azken... Bueno, berriro ere helmuga puntu hontara urbiltzen ari dira eta pasatzerakoan 2 bueltak geldituko zaizkien.
Ahí con él, ahí con él. Badirudi Tapo bizkat distantziak hartzen ari dela, baina, bueno, beste hirurak ere ongi datozkio eta garaipena nahiko zain egon behar dela ematen du. Bueno, da oraintxe bertan, azken bueltan sartuko dira. Lehen postua, Txato. Bigarren Bizko. Eta hirugarren, laugarren, Labi eta Zabai. Venga, Ari! Eta badirudi, garaipenaren bila ere badikoa da. Venga, Ari. Arianek gaiz eta ato izkuztua izan, gaur honetan gabetu zaigu. Eta bigarren bila doa. Lehen posturatu, hau da hartzen dira Bizko eta Txatoren arteko, eta Arianerekin ere argi, urtiltzen dira eta. Azken 3 metroa mikainak izan behar dute. Lehen postuan, momentuz, Bizko, bigarren Txato, eta hirugarren Zabai. Bizko,